Bueno, berriro lortu dugu, hemen ja, ze ordu da? A ber, ordu bat aterdiak. Justo? Jende guztia hemen orain jarraitzen dute, behatxetatik. Baina, bueno, benetan, lortu dugu, mila esker. Zorionak! Eta... Bizirik heldu gara. Hori da, bizirik heldu gara, oraindik geratzen hori, no? Zenbat geratzen dira, bi aste? Klaseak? Bai, hori da. Bai, bi aste eta ia kurtsoa bukatzen dugu, irratia bukatzen dugu, eta beti emoten da bena, ez dela luze geratzen zaigula, inoiz ez dela amaituko, bueno, dena hasi eta dena amaitzen da. Eta hemen daukagu, azken mai hau, ea, bakoitzak zer esan nahi duen, nola bukatu, eta, bueno, hurrengo pausoak ere, pentsatzen. Lorena, zu zela joan da berriro hor mailan? Maia ondo, baina maia eta itzeite aldi berean ez da gauza erreza. Venga, lortuko dugu, saiatuko gara. Bueno, ja prest daukan musika. Venga. Bueno, zelan, zenbat urte ja damagu? Zenbat urte? 4 urte igual. Hau da laugarrena, igual. Laugarrena. Lauan, hirugarrena. Osa, hasieran engenduna, eske hasieran gogoratu, zeukagu mikrofonorik ere, ez da? Bai, los mikrofonos estos... Bai, ordenagailukoak. Que se acoplaban todo el rato ahí, que nos ponían Y gracias, ¿sabes? Hori da, eskerra. Osa, hortik sortu dugu, ez? Eta horterik urte, ekipoa erosten, gauzak egiten. Gero ja, heldu zen Maia. Gero esan heldu zen Adrián. Maia. Lorena, bere, ez? Musikarekin, ja lortu genduen ondo. Bai, akabo da lista de reprodukzioa eginda. Hori da. Eta urtero musika berria. Hori da, eta bueno, da eskerra bebai, hemen hasieratik esala, lehenengo urtetik. Eta zean ikusi bizuzuk urte hauek? Ondo, ez? Ondo? Nire ustez ondo egiten ari ditugu gauzak eta... Azkenean, hor, mantentzen da aktibo, ez? Aktibo mantentzen da. Neiz eta batzutan uste dugun ez, ez da? Azkenean, grala, irratiarekiko lotura zeukan edo ez? Musika, Musika. Musika, bueno. Riburuzkoa, bai. Musika eta izarte hezkuntza horko lotura. Oso ondo. Bai, que hemen gaur ezin da etorri, hori, beste protagonista bat, no? Jon Andoni. Eta Miriam, ere bai. Eta Miriam, bueno, Miriam egon da, baina, bueno, eskerrak emon ere, bai, azkenean. Ez dakit, bueno, dakizuenez, hau graduko ekintza... Gizarte hezkuntzako graduko. Hori da, no? Ekintza importante bat da, hasi ginen hemen batzuk komunikazio eta identitatearen, no? Ikasgaian, aulantzet, podcastak, irrati zuzenean, no? Gero beste irakasgai batzuk ere barruan zeden, ez da? Ziren, ganbari, no? Irratia, bai, ikasketa zerbitzuarekin, eta, bueno, badakizu, altzeroak azkenean hurbiltzen gara, ez da? Eta teknologia entzuten dugunean, proiektatzeko ere ahotsak baliogarria den irratia, hurbildu gara, eta zoriontzeko da, ez da? Egiten duzuen lana, egiten dugun lana, eta elkartzen dugun jendea, ez da? Bai, hor nagorek aipatu du lehen ere, sareak, ez? Osa, gu ez gara inor bakarrik, hemen sortu komunitate bat, sare bat, eta urtero fijo batzu gaude, ez? Eta gero fluktuatzen dute, bueno, bakoitzaren ze hor ere gure zaintza legintzen gara, ez? Gordetzen, eta horrek ere aberasten du proiektua, ez? Porque hori da, no, kontatu nahi nuen zen. Bi ikasgai, gero ja, zegoen beste, eta gero, zabaldu genuenak, konturatu ginen, FEKOR inklusibaren ikasgaia, beste ikasle bat, grala, eta, bueno, ikusi genuen, hemen, 3. urtea, 4. urtea, ordu biak arte, no? Eta jende batzuei, esan ez, igual aurten ez, no? Igual, no, como que asko da, no? Orduan, nik uste dut oso potentea da, eta eskertzea, porque azkenean, no, ere, adibidez, etxetan egara, no, adibidez, pertsona batzuei, no, FEKORreko, no, emakume honi, oso importantea den, no, ere, haientzat, etortzea, gaur, eta egon klasiko bat, Lokuras Felices. Ja, bueno, gero etorri da bai aula sindrome daunekoak, eta oso ondo egon da, eta, bueno, nik uste dut,
mugarik gabe bai, dana konjunto horrek ematen diola gaurko egunari zentzua, ez? Osa, hasieran hasi ginela gizarte hezkuntza plazara, eta hori izan gure leloa, gero aldatu gendu, komunitatea eta bizka zabaltzarik, ez dakik bueltauko gara, edo ez, edo zer egingo dugun hor. Badaukagu beste erronka bat, lehengo koordinatzaile gizarte hezkuntzakoa, oraingo gizarte hezkuntzako koordinatzailea. Hemen, Itziar Gerezeta. Hau da, zure publikoki nombramientoa, eta daukagu hor beste erronka bat, eduzo dei. Itziar. Eduzo dei egin beharko dugu, bai. Egia da, iazkoa Bilborroken irrati saioa ere egin genuela, eta nik uste dut ere horretan aprobetsatu genuen honen antzeko, baina plazara edo Bilborrokera, ez da, Bilbon ospatu zala, eta ebaluaketa ere nahiko ona izan zen, ez da? Bai, nik uste dut, faltatzen da azken bilera, baina bai, nik uste dut errepikatuko dugu, porque jende guztia superposik egon zen, hau guztia maletarekin ja lortzen dugun. EH-ko maleta bat eukitzea. Bilborroken ere potentea izan zen, argazkia, hor guztiok, ere goiz osoa. Bai, pena euki genuen hori eguraldia, ez da? Plana ere kalabortik ateratzea eta gero bazkaltzea. Azkenean irratian zuek beti danik oso argi euki duzue, irrati komunitarioan hori plazara eta komunitatera eraman eduzue eta kalera, ez da? Horregatik hemen gaude, ondoan jezarrita eta zuzenean eta kalean, ez da? Argitasun hori egonda hasieratik eta hor mantentzen, ez da? Eta, bai, eduzo den ere egingo dugu. Eta beste erronka badaukagu, eta da hori, apaintzen edo kostaka, baina hor ja apaintzen ari. Zerbait egingo dugu. Lorena ez? Iraian ja hasiko gara gure estudioarekin. Eta konta eguzu, hori gradutik, zer egin aldugun hor, gizarte hezkuntzako... Hori da espazio zabal bat, ez da bakarrik izango da fakultate mailan egongo da zabalik, eta egongo da pertsona guztientzako zabalik egongo da espazio bat. Sinisten dugu, bizi izan dugulako konprobatu eta ebaluatu, hau badala ikasketa prozesu potente bat, uste dugu ere unibertsitate mailan olako ikasketa prozesuak eman behar direla, eta orduan horretarako sortu da irratia egiteko gune bat, eta hori izango da gure fakultateko estudioa. Kostatu zitzaigun infrastruktura horretik, beti izan dugu ez, hasieratik zailtasun asko. Ez dugu zango naltzea... Hemen ez da zer erraza, ez azkarra, las cosas del palacio van despacio, batzutan desesperatzen zotzu bai horrek egitea, baina lortzen goaz gauzak. Nik hori gogoan dokadarik, mikrofono haiek de pufafu, espazio bat eukitzea fakultatean, irratiak, identitate propioa, edo nork, podcastak txertatu izatea edo irrati saio zuzeneko bat eta komunitate hori sendotzea bada lorpen handi bat urtetakoa, ezta? Eta orain dago papel batekin, ez talita, hori kristala, baina atointzen dugunean nengo dugu kerra eta ikusi dugu, ez, barruan. Eta eramango da maia, hori egongo da. Dana egongo da, maia egongo da, bada proiektuko materiala, baina, protokolo bat sortuko dugu erabilerarako, pizkatxoa kontrolatzeko, baina edo nork erabili dezaken espazio bat, eta txertatu dezake irakasgai, edo lehen esan dugun modura, ikasleak ere animatu aldira daien gauzak egitera, ez? Zergatik egitea, eskaleta bat, jo que se, no? Hori izan hasierako erronka. Hasierako ordua, edo hasierako asteko ordua. Hor hasieratik esaten genuen, ez? Hasieratik pentsatzen genuen proiektuan izan beharko zala, hiero, eskaleta bat, urte guztieko, hiero, podcast bat. Ez dugu lortu, oraindik, ez? Guztio gaude gora arte eta kostatzen zaigu. Baina, behin estudia aukita, segaitik, ez? Gero ari ez, Lorenaren kasua oso polita da, nola joan, hau eramaten ere beste graduetara, eta nola graduen arteko zerbait egitea ere... Urrengo kurtsuerako, bai. Bai, beti. Hori da gure... Lehenengo margotuko dugu espazioa. Hori da. Eta prestatuko dugu maia. Jakin aldugu zerbait, edo zer... Ekainan igual esan dezake zerbait. Titular bat, nondik joango da... Oraindik ez dago zenpentsatuta. Lehenengo kurtsa bukatu behar da. Kurtsa bukatu, bizkat arna sartu, eta horrengo dugu diseinua, eta... Igual lain animatuko zara margostera. Bai, horrez. Eba duzue? Hor hauso lana egin barko. Hor egongo gara, Hauso lana margotzeko, eta...
Bakizue, edo zertarako, izate zitzaia. Eramaten ditugu mailak edo margozten dugu, hori da. Ibiltaria gara, beti izan gara. Osa, berdin zaigu ze espazioetan gaude, beti mugan. Beti gapa. Ez? Bueno, pues urrengo kurtzoan hemendik urte batera fijo egongo garela, ez dakigu nola eta non, eta baina jarraitzen du. Jarraitzen dugu. Edu zodein lehenago. Hori, baina lehenago, edu zodein, eta bueno, eta ere espazio horretan zerbait egin dugu, ere... Horrela animatu jentea ez, gure sareak, berriro ere sareetan trasteatzea, eta egiten dugun lana ikustera, eta hurbiltzea. Ez du zertan izan gure fakultateko nonor, hau izan dugu lehen, ez bertan, 17 pertsona baino gehiago dauden proiektu bat da, fakultate desberdinak, campus desberdinak, hasi que norbait entzuten badago, animatzen bada, bueno, jartzea gurekin kontaktua eta lagunduko dugu, aldugun einean, bakoitzen, hor esaten ziguten ez komunikazio. Zuek bai, ni beti dago buru, idea asko, baina teknikoki, orain ja badaukagu teknikoki, ez? Daia hor badaukagu... Eta gira prest, baita ere. Dana prest, maia prest, tutoriala prest, Dana prest. bueno, autonomoki egiten hasi gara gauzatxoa. Nos hemos acomodado aquí con Lorena, con Adrián. No salimos de la zona de confort. Benetan ezkerrik asko. El salto a... Bai. Estamos muy a gusto en esta familia que hemos ido generando de tranquilidad y de... Eta Laura, bai. Eta Laura, Laura, Mercedes, mila esker. Y nada, pues, oye... Betiko leloa, jarraitzen toca dugu. recoger y seguir. Ahí está. Bueno, eskerrik asko guztioi eta laster arte. Venga, paso bat guretzat.